Bilboko aste nagusian ez dira su artifiziala faltako eta gaur Astondoa pirotekniak erakusketa eskainiko digu. Eta gurekin daukagu Izaskun Astondoa, zuzendaria, enpresa familiarra eta orain lekukoa zurea da, ez? Bai. Hemen ikusten dugu kriston montajea dagoela. Oso politak ikusten ditugu zuak gero, baina hemen zelako lana dago fabrikazio prozesu dana, odi horietatik kolorea, soinua, formak ateratzeko. Fabrikazioa tailerrean egiten da, formulazioak eta irudiak eta hori dana antolatzen da. Eta gero ona etorten garenean, 7 hasi gara gaur goizean, eta hemen bakarrik sartzen dugu pieza bakoitza morteroan, eta hori da dana. Eta baina berez, odi bakoitzak barruan, zer darama kolore guzti horiek ateratzeko? Kimika bakarrik. Eta publikoaren eskaria nolakoa da? Zer gustatzen zaie gehiago kolorea, ala soinua momentu honetan egun zein da eskaria publikoan? Zarata zale gara hemen Bilbon eta Donostian ere bai, ez? Baina, ni uste dut koloreak garrantzitsua dirala, eta hori puzzle hori nahaztuten dagoenean, ondo ikusten da, eta hemen txaloak eta entzuten dira, ez? Bai, hortik entzuten da beti soinua gero eta indartsua dagoenean, su artifizialek ere gero eta kalitate gehiago edo gehiago baloratzen direla. Ni ez da hori, nik ez dut uste holan dela, ez? Zarata da oso errezaitea, koloreak dire igual apurbeten gatxagoak, ez? Nire ez jata gustatzen zarata. Eta gero segurtasun kontuak dauzkagu hortik, ez? Entzun dugu bai Guardia Zibila ona etorriko dela, inspekzioa egiten, horrelako segurtasun arauak edo bete behar dituzue, nola funtzionatzen da guzti hau? Normatiba berria atera zen maiatzan eta gauzak aldatu indira, segurtasun neurriek aldatu indira be bai, eta ontxarte bakarrik etorri ziren Jaurlaritzatik, baina aurten ja Guardia Zibilek ere etorten da inspekzioak egiten, ez? Donostiko aste nagusian ere hor egon zarete, zelan joan da? Zelan joan dira zua? Pozik etorri gara, eta gutxat izan zen importantea esan izatea, aurten izan da 50 urterna, ez? Izarrak zirala, izarrak iru zirala, iru izarrak zirala, argitxuenak zirala. Itziar, hemen ikusten zaitugu lan eta lan. Zer da hemen daukagun guztia? Zer darama odi bakoitzak? Odi bakoitzak darama karkasa bat, deritxonena izena, eta bakoitzak efektu bat eta kolore batekoa da. Tubonetan bakoitzean dago karkasa bat eta efektu ezberdinetakoa dira. Eta dana programatua dago kablen bitartez, hau nondik bideratzen duzue guztia? Gero kaja bat daukagu hor, kaja de disparo deritxona, eta honek kable guztiak dana mangera batzukaz doa kaja horretara, eta handik automatikamente programatan da. Ordan ez haudete hemen esplanada honetan, baizik eta horko mai batzuet? Bai, hor dagoen txosna baten handi bertatik botatzen da dana, hemen ez dago, inorrez dago hemen. Eta nola ateratzen da kolorea? Kable guzti hauek ikusten ditugu, baina kolorea momentu horretan goian nola egiten dau? Karkasa bakoitze bera darama kolorea. Orduan, gora igonte dagoenean, erigitutako kolorea. Eta programauta dagoen daitezke zenbaki bardinak adibidez hemengo odi batzuetan hor atzean dauzen beste odi batzuetan? Bai, holan, hemen momentu honetan 3 punto daukaguz, baina batere irten aldau punto bakoitzeko 3 koloretakoak, baina eskina baten, erdian batere irten aldabe. Idalitako kresala nigan aurbildu eta estalizidan azala. Iru izarrak zirala, izarrak iru zirala. Iru izarrak zirala, argitxuenak zirala. Iru izarrak zirala. Atzerritar piroteknia enpresa asko etortzen dira azken aldi honetan. Egia da beraiek prestigio gehiago daukatela atzerritarrak izateagatik?
Ez, bakoitza bere zua egiten du, ez? Hemen Espainian deku enpresa oso importantea, eta ikusiko gainea, ikusi gendun zapatuan, ez? Valenciana eta Bihar Tomas, Valenciarra, ez da hain ezaguna, baina ikusiko gugu zuek oso ikusgarriak. Osea, ez da izan behar kanpotarro bat. Osa, da, anetarik ez. Bai, zua ondoiteko, ez? Hortik esan diate, atzo australiano batzuk etorri zirela hemen eta baita beraiekin lanean egon zinetela. Bai, batzutan kanpostarak datozenean kobertura egiten dugu, lagundu apur bat, kanpotik, australiatik ez dietorriko personala guztia. Orduan, lagundu egiten dugu batzutan. Eta gero, epaien artean katalanak. Epaiak nolakoak dira baloratzeko orduan, zer hartzen dute kontuan edo? Koloreak, ritmoak, dana, denbora, zarata, dana egiten da. 9 pertsona dau epai mailan hemen Bilbon, eta bakotxa da desberdina, bakotxa ikusten du gauza desberdina zuetan. Gero beste gauza bat, beti esaten dugu aireko zu artifizialak, ez? Beti klasikoak direzenak, baina hori baino gauza askoz, gehiago egiten dituzu zuek, ezta? Bai, teatroan erabiltzeko edo musika taldeek erabiltzen dauena. Horri diren piroteknia teatro esaten da, ez? Eta, beste merkatu desberdina da, ez? Artifizioa dire txikitsuak, ez die igotzen hain beste, baina, merkatu hona da eta jendea posi dabil musika talde eta teatro talde. Horretarako eskaintza handia dago, eskaria bai handia da? Hasi da, ez hain beste, baina hasi dire eskatzen eta erabiltzen. Ikuskizunun parte dira falta barik zu artifizialak. Eta, zein da zuen enpresak beste batzuetatik bereizten duena, edo ze bereiziatu daukazu zuok? Gu kolore asko erabilten dugu, eta gero bolanderak, ez? Txafleruak. Zeia ez dire erabilten hortik, eta, gu jarraitzen dugu erabiltzen. Eta desberdina, nitsatzikean oso polita dira. Eta, lehengotik ona gaur egunera zelan aldatu da publikoaren eskaria hori edo lehen zer eskatzen zuten, gaur eskatzen dutenarekin konparaketa dago, aurrerapen gehiago eskatzen dituzte edo? Hori edaden arabera da, ez? Jende gazteak erabiltzen dabe zarata, eta gero, zaharrak igual koloreko gauzak, ez? Bateriak, zu artifizialak entzekoa.